gure baiaratekoen pasauko dira hain importanteak dian infrastruktura honi guztiak, baina pasau ingo dira, ez diain geurekin kontuta. Eta debagoinak nahi duena da, ba, benetan Gipuzkoa jabetzea ba, Gipuzkoarrak gazela. Nik usten dut eskualdea astua gazela. Ba. Aralarreko kide Osiel Erostarberekin berba egin dugu. Elgetako alkatea da bera. Elgeta herriaz eta debagoien eskualdea saritu gara. Bereziki, azpigituri buruz duen iritzia ezagutzeko. Abiera handiko trenaren auzia barne. Debagoinak nik uste gazela eskualde bat oso aberatza, baina benetan, ahaztua. Ahaztua gazela. Eta usten dut legealdi honetako erronketako bat, mentat aralarreke batzar nagusitan ditzen daban formuletan da, ba, gure eskualdia benetan kontuan hartzea, bai aurrekontuetan, bai eguneroko politiketan ez da. Adibidez, autobusen kontua. Guk ez dakau trenik. Deba genian ez dakau trenik. Usto gazela Gipuzkoako eskualde bakarra. Yeah. Ez dakau da trenik. Herritxarrak gura badu garraio publikoa erabiltzia, Gipuzkoako erakundiak, foru aldundiak, egin behar dau, oza, argi eta garbi egoeraz jabetu, eta argi eta garbi apostu batein. Baina apostu garbi bat, ze, deba genian sortu duen kulturia da kotxiana. Jendia dago kotxia erabiltzera oitzuta ez dakalako, eta ez dabalako euki garraioik, orduan, egunetik gabera bezuz aldatu beharro itxurak, eta ba, elburu esan bidea hemendik 10 urtera debagoineko ba, gehi herritxarren zati hondi banetat, oitzuta egotia garraio publiko erabiltzera, baina horretarako inbidana da, dirua inbertidu horretan. Euskal Herriak bidabala tren bat? Bai, bihar dau tren bat. Tren hori oinarritu biako zala on momentuan dagozen tren bidietan? Ba, de bai. Tren horrek igual herri-herri ez da bala gatu behar, baina bai baiaraz baiara, ba bai. Tren modelo bat bida bala Euskal Herriak, beste tren modelo bat, ados, baina modelo hori ez da atxete. Proiektu horri buruz esatotena da ez dala gure tren eredua, baina ez da ez Aralarren tren eredua eta ez da ez debagoienan tren eredua. Eta justo krusia gure eskualdean dago. Atxetekin bideo hiriburua lotu eta beste eskualde guztiok tartekoak eta ahaztu. Eta bestetik atxetekin bideo gure eskualdeak txikitu. Eta atxetekin bidea gana da, kamioik ez atara errepidetatik, eta ba, atxetek ez dakiz onura ekarri bihotzen, hainbesto onura nada bezberdetan, baina ba, ez dakiz zinendako izan bidea dian horreko onurok. Desde luego, debagoien darrondako ez dia izan bidea onurak, eta ez dut uste Gipuzkoa rondako eta Euskal Herritxar rondako oroarbe onura dianik. Honez gain, Osiel Erostarbek Euskal Herriak bizi duen egoera zaila gainditzeko abertzalen arteko elkarlana ezinbestekoa dela azpimarratu digu. Nafarroa bai da abertzaliok binguan alkarri trastua gota biharrian sortu duen formula estrategiko onena. Asko haitzik, nire ustez. Dadainona lortzen gara bizela edo alderdi sozialistak eta alderdi popularrak edo bueno, bere sukursalak Nafarroan indarrak batu izan behar dituela gufrenatzeko. Eta Nafarroa lortu bada da Aralarrek indar edo bere indarra Nafarroan edo bere alderdi interesak Nafarroan albo batera lagada balako abertzaliok Nafarroan eta Nafarroa eta Euskal Herrian nik uste dutelako bi aldiak batu aldiala kasunetan, bueno, baseo zein da egumenetan. Jakin bia du, ba bueno, ba pausuak emon biako zela poliki, baina emoten duen pausuak eta izan bidala sendua. Da paso sendo hori bakar-bakarri nire ustez elkarlan handietik etorriko da. Eta elkarlan horretan bakoitza astengasen momentuan bere aldetik, ez da bakoso gustora egongo dira, eta herritxarrak gero takantzago, zenetako hortxe gabiz faiatzen. Urtetan defenditu bide soberanistan aldeko apostua inbiu elkarlan handietik. Da usten dator, Lizarra garazi neon zala, bueno, punta bat, ez? Danok alkarrekin soberanian alde. Baina, bueno, Lizarra garazik, ba, abanguardia militarrak, bialdu zaman lekura, eta zein jarraitzu dago soberanian alde lanian? Bueno, baina hondi baten Ibarretxek. Eta zein hartu dago benetan gidaritza? Horrena, Ezkerra Abertzaleak ez, eh? Ezkerra Abertzaleak zer proposatuta honi herrixea independente izateko? Ze, kalian kartelak ipintzia, Ezkerra Abertzale, o batasunak ordezkatzen dagoen Ezkerra Abertzaleak. Ipini genke, independente genke, hogei ekitaldi. Dakan indarraken, ze proposatu eta ze ekimen, zein edaka ekimen hain momentuan. Ekimena egon behar litzake, legian alde agertu ginen danon aldetik.